Hezkuntza departamentuak erabaki du datorren ikasturtean Lekarozen A ereduan aritzeko 5 irakasle A ereduko plazatik aterako dituztela. Horrek erran nahi du irakasle erdaldun elebakarrek eginen dutela gaur egun D ereduko irakasle elebidunek egiten duten lana, lanaldi osoak zirenak erdira murriztu. Erabaki hau salatzeko karrikara atera ziren atzo arratsaldean Elizondon irakasle eta herritarrak. Hemen elkartu gara gaur, Lekaroz BHIko institutoan, PSNeko Carlos Jiménezren hezkuntza departamentuak, A ereduko irakasleak inposatzeko hartu duen erabakia salatzeko. Legeak ez du horretara behartzen, eta orain arte ez da horrela egin. Baina ere, datorren ikasturtean, A ereduan soilik ematen luketen 6 irakasle erdaldunekin osatu nahi dute Lekarozeko institutoko plantilla. Erabaki honek, ikastetxeko jardunean eta ondorioz Lekarozeko institutuan dauden ia 500 ikasleren egunerokoan hainbat arazo ekarriko dutela salatzeko bildu gara. Lehendabiziko arazoa. A ereduko ikasleen integrazioa oztopatzen du notifikazio bat emateko arriskua handituz. Orain arte, A eta D ereduan arteko ari nagusia bi eredutan irakasten zuten irakasleak ziren, hori nabarmen gutxituko da. Bigarren arazoa. Ez da D ereduko ikasleen hizkuntza hautua errespetatzen. Baztane, urte honitzetan, D ereduaren alde egin dena hankazgoiti paratuko luke aldaketa honek. Izan ere, irakasle hauekin solasterakoan, hezkuntza jarduerak gazteleraz egin beharko dituzteke, alegia. D ereduko ikasle berriz, bere autoa izan den euskaraz egitearena urratua ikusiko dute. Hirugarrena, langileen prekaritatea sustatzen du. Lanaldi osoko kontratuak zirenak, orain, lanaldi partzialetakoak bilakatuko dira. Bi zerrenda ezberdinetatik kudeatzeko erabakiarengatik. Hau guztia, erabateko eraso da gure ikasleen hautatze askatasunaren aurka eta gure izatearen aurka. Ez gara postal bat. Baztan ez da Nafarroan txertatzen den parke tematiko bat. Komunitate bat gara. Bizirik dagoen herri bat gara. Eta gisa horretan gure ezaugarriak ditugu. Eta garrantzitsuena gure kultura eta guretzat euskalduna. Egoera honen aitzinean, Nafarroko hezkuntza departamenturak zuen kexa adieraztera animatzen zaituztegu. Zenbat eta guraso eta herritar gehiago sartu kexa, orduan eta eraginkorragoa izan da. Landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilaria Jose Maria Aierdik, ingurumeneko zuzendari nagusia Ana Bretainak eta nekazaritza eta abeltzaintzako zuzendari nagusia Ignacio Gilek bilera bana egin dute Eskarotzen eta Ariben, inguruko abeltzainekin eta Zarauzko, Aezkoako eta Erronkariko batzar nagusietako ordezkariekin. Departamentuak Hazienda estensiboan babesteko eta sektorearekin inprimaketak trukatzeko zabaldutako prebentzio neurrien eguneratzea partekatzeko. Eta pasaden asteburuan Zaraitzuko Araneko hartz arre baten abistamenduaren ondorengo egoera elkarrekin aztertzeko. Begiztatu zenetik, ingurumeneko langileak modu proaktiboan ari dira lanean inguruko abeltzaintzako ustiategien titularrekin. Telefono deien eta ustiategietara egindako biziten bidez, prebentzio neurrien behin-behineko instalazio eskaintzen ari dira, hala nola hartzain elektrikoa eta babesareak, beren hartaldeen segurtasuna indartzea egokitzat jotzen duten abeltzainentzat. Gaur egun tipologia Atlantikoko ustiategi ugari daude Zaraitzuko ibarraren goialdean eta Hazienda gehiena Otsagin, Eskarotzen eta Jaurrietan biltzen da. Oro har ustiapen eredu horrek Pirinotako beste eremu batzuek baino espazio itxi, borda eta nabe gehiago ditu, eta horrek urrakortasuna murrizten du hartzaren presentziaren aurrean. Baliabide materialak emateaz gain teknikari espezializatuak gomendatutako jarduera jarraibideen berri ematen ari zaizkie abeltzainei bereziki hartaldeak larreetan banatuta daudenean. Helburua da aberen kontrola erraistea edozin gorabera azkar dokumentatzea. Animaliaren mugimenduen jarraipen egitea eta beharrezko izanez gero, kalteengatiko kalte ordainak izapidetzea. Nafarroko gobernuko lehendakariak harrera egin die
Ostegunean Ester Iraitzoz, Sara Markotegi, Sandra Moreno eta Gorka Ibañezi, hau da Daun Nafarroa erakundeko eztabaida taldeko kidei eta desgaitasun intelektuala duten personentzako. Nik badut iritzia eztabaida Liga Nazionaleko txapeldun ordei. Topaketan Txibitek nabarmendu nahi izan du hitzek errealitatea eraldatzeko gaitasuna dutela eta botere modu batez ezik askatasun modu bat ere badirela. Ildo horretan gogorarazi du ahotsa duenak parte har dezakela eta era berean parte hartzen duenak gauzak alda ditzakela. Zuek erakutsi duze bodere eta askatasun hori zuenak direla, gaineratu du Txibitek. Nafarroko taldeko kidei zuzenduta. Eztabaidatzeko, entzuteko eta hausnartzeko prestatu zarete. Ideiak ordenatzen jarrerak defendatzen eta iritzi ezberdinak zituztenei erantzuten ikasi duze. Demokrazia orok bizirik eta osasuntsu mantentzeko behar dituen gaitasunak landu dituzue. Elkarrizketa, entzute aktiboa eta pentsamentu kritikoa berretsi du. Ni badut iritzia lehiaketari dagokionez lehendakariak bileran baloratu du herritarren aldarrikapen gisa duen garrantzia bai eta persona orok ahots bakarra duela eta bere berezitasunetik elkarrekin bizitza eraikitzen laguntzeko eskubidea duela aitortzeko duen gaitasuna ere. Daun Nafarroa taldeak bigarren saria lortu zuen Unibertsitate Eztabaidarako Espainiako Ligak antolatutako lehiaketan. Lehiaketa hori ekainaren 13an eta 14an izan zen Madrilen eta hainbat autonomi erkidegotako 13 taldek hartu zuten parte. Enpatia, errespetua eta eskubideak herritar guztiek errefuxiatuekiko izan beharko lituzken funtsezko 3 gai. Horrela adierazi du 3. lehendakari ordea eta etxebizitza gazte eta migrazio politiketako kontseilaria den Begoña Alfarok Nafarroko LKN artistak ekainaren 20an ospatuko den errefuxiatuen munduko eguna ospatzeko egindako Ninguna persona abandona su hogar por gusto lanaren aurkezpenean. Inork ez du etxea gogoz uzten gerragatik, jazarpenengatik, indarkeriagatik, goseagatik edo eskubideak urratzeagatik, 1000 arrazoiengatik, baina ez gustuagatik, esan du lehendakari ordeak. Ideia horrekin sortu da, hain zuzen ere, arrazakeria eta xenofobiri aurre egiteko arreta zerbitzuaren bulegoko fatxadan aurkitutako olana. Bulegori Orreaga Etorbideko 4. zenbakian dago Iruñan, eta LKN artistak egin du. Bertan, migrazio politiken zuzendaritza nagusiaren finantziazioa duena, haur baten irudia agertzen da, eguneroko keinu batekin zentratua. Harrekin, elikatzea artistaren beraren arabera, kontraste handia sortzen duena, obra behatzen duena zuzenean, interpelatzen duena eta milioika errefuxiaturentzat, bere biziraupen esperientziaren parte den errealitate batera igortzen duena. Irudi honen azpian, ni una persona abandona su hogar por gusto, inork ez du bere etxeak gogozuzten leloa irakur daiteke. Lehendakari ordeak azpimarratu duenez, munduan 117 milioi persona baino gehiago daude nahita ez desplazatuta. Zehazki izugarri hoien atzean, istorio personala daude eskola atzean utzi duen neskato badago, bere lurrari agur esan behar izan dion ama bat, bakean bizitzea bezain erraxa den zerbait bilatzeko familiari eta lagunei agur esan behar izan dien gazte bat. Hori dela eta, lehendakari ordeak ildo horretan errefuxiatuen munduko egunaren ospakizunen barruan herritar guztiei eskatu die eta bere xikizati bati gaiari buruzko gogoeta egiteko. Enpatia eta batez ere errespetua izatea behar duenari harrera onena ematea. Gustatuko litzaiguken moduan eta esan gabe doa giza eskubideen adierazpen unibertsalen eta errefuxiatu estatuari buruzko konbentzioan jasotzen den bezala amaitu du. Bortzegun iraungo dituzte Arizkungo bestagiaz bezala astelenean atsedena izango da. Gaur ostirala arratsaldeko 8etan txupinazoa bota, bandera dantzatuko da ondoren, 8etan baztango jauziak eta mutil dantzak dantzatuko dira eta baztan zopen ordua iritsiko da.
Eguna amaitzeko DJ Fifi eta Fefa izango da. Larunbat goizean, Dianak, aur pilota eta erraldoiak izango dira. Arratsaldean, Lamierritan, Lauretan zaldi ikuskizuna ordoki zalditegiaren eskutik eta arratsaldeko 6etan erromeria olgetarekin. Gauean musika txapela braba olgetan eta DJ txabasekin. Igandean umearen eguna izango da. Enriquez partirekin bazkaria, txokolata da umentzako jolasa, mutildantza gaita eta DJ pintxatua publikori zabalik. Asteleneko atsedenaren ondoren asteartea zikiroaren eta San Juan Suaren eguna izango da. Goizean gainera aur krosa eta musa izango dira. Elektrotxaranga batek alaituko du herria bortzetatik aintzinera eta ilunabarrean sua piztuko dira. Kanpai hotzak, antzerki eta dantza herrikoiak izango dira. Gaueko 11:30 DJ Marikika amaiera emango dio egunari. Asteazkenean, Pobre de mi eguna izango da. Egun sentian herriko gaiteroek eta musikariek udako solstiziori ongi etorria egingo dute. 11:00 meza nagusia izango da eta ondoren mutil dantzak eta luntxa dantzatuko dira. Arratsaldean bortzetan aurrentzako dantzak, patata tortilla lehiaketa, 7:00 eta 9:00 makala bota eta Pobre de mi abesteko ordua izango da, Arizkungo kaletan zehar. Kaskezur taldeak euskarazko rock alternatiboko laukoteak emanen du 2026ko kantu eta hitza zikloko azken aurreko kontzertua, maiatzaren 8tik ekainaren 28 bitartean. Askotariko musika proposamenak eskaintzen dituen zikloa da hau. Talde nafarrak azken diskoa Deus izenekoa aurkeztuko du oraingontan. 2024an kaleratu zuten aurreko lanak argia ikusi eta 5 urtera eta ezerezari eta izateari buruz hausnartzen dute bertan. 2008an Baztan Ibarrean sortu zen Kaskezur laukoteak noiz eta rock estiloak uztartzen ditu eta 80ko hamarkadako musikaren eragin argia du. Instrumentuen soiltasuna eta soinuaren eraikuntza kolektiboa dira talderen nortasunaren ikur nagusia eta dagoeneko 7 disko kaleratu dituzte. Lehenbiziko bietan itzulera kapsulari gabe espaziora bidalitako azken zakurrak 2008 eta gure jokoa 2010 rock klasikoarekin eta psikodelikoarekin esperimentatu zuten. 2013an Ilgora diskoa kaleratu zuten eta horrek behin betiko aldatu zuen taldearen soinua. Hari esker euskarazko rock alternatiboko eszenaren ateak ireki zitzaizkien eta Iesi doaz animaliak 2019 diskoan joera hori finkatu zuten. Zuzeneko emanaldien indarra eta energia dira Jon Mindegia gitarra eta ahotsarekin, Inigo Iturria gitarra eta ahotsarekin, Imanol Zubieta baxuan eta Mikel Sánchezek bateria osatzen dute talde honen bereizgarri nagusiak.